Txandarekin hasiko gara, kasu honetan agerraldia eskatu duten taldekin, Urruzuno Janoa zurea da hitza. Eskerrik asko ITBko zuzendariari eman dituen azalpenengatik, baina ez gaude konforme. Izan ere, hasieran esan duzu nolabaiteko sektorearen diagnostiko bat egingo zenuela, eta aipatu duzu ez dela izango gure galderak edo gure eskariak ebaditzeko, baina egin duzun hizketaldi guztiaren ondotik nik behintzat ondori hori ateratzen dut, eta da gure galdera guztiak gure galdera guztiei izkin egin diozula. Nik eskertzen dut sektorearen inguruko egindako adierazpen guzti hori, hizketaldi guzti hori. Ez daukagu inolako dudarik EITB sektore horretakoa izanik, EITB-rengan sektorearen egoera orokorrak eragina duenik, baina guk uste genuen, edo nahi genuen, bizka bat gehiago lur hartu behar zela EITB-en bertan, eta horretara etorri dira ere guk zuzendu ditugun galderak, ez? Guk eskatu dugu datu zehatzak ematea, aipatu duzu, nire adierazpen batzuetan ez daki zer esan nuela, espreski horretarako deitu zaitugu, guk darabilgun datuak zuzenak ez baldin badira, hala ere zuk baieztatzeko eta datu zuzenak emateko, galdetu egiten genuen erabaki horren atzean ze azterketa dagoen edo pertsonal atalari ukitu aurretik aztertu den beste atal batzuetatik bazegoen aukerarik gaur eguneko egoerari aurre egiteko. Esan duzu, aurrekontua zein den, galdetzen genuen ere jada iragarrita dauden kaleratzeez gain gehiago egongo diren ala ez, hori ere ez da erantzun. Konfiantza eta zuzendari karguetaz hitz egiten genuen, galde egiten genuen, kopuruetaz, funtzioetaz, ze balorazio egiten den kargu horietaz, irizpide ekonomikoetatik harago, ze beste irizpiderik jarraitu ote den erabakiok hartzeko, langileekin inolako akordio, irteera, negoziazio, elkarrizketarik planteatu ote den, eta guzti horiek geratu dira sektorearen inguruko azalpen batetan. Uste dugu sektorea izanik, badagoela eremu publikoa, badagoela eremu pribatua, gauzak ondo txarto egin daitezke, baina eremu pribatuan ez daukagu ezer esatekorik, eremu publikora uste dugu atxekitu behar garela, eta bigarren txanda honetan, asmoa nuen, behin lehen txandako galderak erantzun ostean, hoiei gehiago atxekitzea, baina ikusten naiz, beste behin ere galdera berdinak egin beharrean. Orduan, galdera horretaz gain, nik bizka bat fokoa jarri nahi nuen pare bat kontuetan, batez ere, egoera larria, hainbat lekutan edo tokiko enpresetan ikusten gabiltzan neinean, nolabait egoera larriagoa edo nabarmenagoak dira, adibidez Radio Vitoria bertakoa, eta beste alde batetik egun hauetan ere iragarri den M4F-en bertan. Badakit M4F ez dena guztiz EITB-ri dagokion enpresa bat, EITB-ek parte hartzea du bertan, baina esan dezakegu ere
urteetako politikaren ondorioz, EITBen eraman izan den politikaren ondorioz, ja badagoela hor saretze bat, andamiaje bat, non ez dakigu EITB nun hasten den eta nun amaitzen den, badakigu MLAUF-ko administrazio kontseiluan dauden EITBko kideak, EITBko gerentea eta EITB-komeko zuzendaria direla, MLAUF-ek hainbat kaleratze iragartzen ditu. Gustatuko litzaiguke jakitea, urtez urte suposatzen dut EITBek MLAUF-rentzako diru kopuru bat utziko duela edo uzten duela. Gustatuko litzaiguke jakitea kopuru hori zenbatekoa den, aber murrizketarik badagoen alderatuta beste urteetako kopuruaz horrek justifikatu edo hortan oinarritzen baldin badira behintzat iragarri diren kaleratzeak, eta MLAUF-ko kaleratzeen erabakian EITB-netek parte hartu duen, ala MLAUF-ren kontu hutsa den, eta lehen Unzaluk ere bota duen galderari jarraituz eta erantzun gabe gelditu den galdera, nik ere baneukan lako apuntatuta, aber aurre ikusten den epaitegietako prozesuek, langileek epaitegietan hasi ditzazketen prozesuek zenbaterainoko kalte ordaina suposatuko dien EITB-ri, eta hori da. Beste alde batetik, ikusten dugu, uste dut, EITB-ko zuzendaritzak iragarritakoa dela, urte honetarako 3 erronka dituela, alde batetik aipatzen da 2013a kudeatzea, beste alde batetik komentatzen da plan estrategikoa egitea, eta gero zuk zeuk esan bezala aurreko erantzunean lan hitzarmena adostea. Uste dugu, zentzu horretan, ez dela oso egokia plan estrategikoa egin aurretik, plan estrategikoa burutu aurretik, jada EITB-ko plantillaren inguruan hartzen ari diren erabaki guzti horiek hartzea, aurretik EITB berataz plan estrategiko bat egin ez delarik. Orduan, bizka bat luzatu nahi dugu enplazamendua, interpelazioa zentzu batean. Uste dugu beharrezkoa dela plantilla egonkortzeko bideragarritasun plan bat, ente publikoa izaki uste dugu gainera gaur egun gauden egoeran eta enplegu planetaz eta beste alorretatik hitz egiten denean enplegua bermatzeko, sortzeko modurik onena dagoena mantentzea dela. Orduan, plantilla egonkortzeko bideragarritasun plan baten beharra bai ikusten da, plan estrategikoa lehen egin beharra eta plan estrategiko hortik abiatu behar direla, aurrerantzean hartu beharko diren erabaki guztiak, eta enplazatu nahi dugu ere zuzendaritza, lehen ere galdera hori erantzun gabe gelditu denez, langileekiko hartu behar diren erabaki oro, langileekin adostuak edo gutxienez elkarrizketa, negoziazio prozesu baten ostean hartzera. Urruzuno jauna.